Bueno, azkenengo ekuazio hau. Azkenengo ekuazio honetan agertzen dira hiru biderkadura berezi egin behar ditugunak. Bikora berezioek egingo ditugu, eta gero nahiz eta izendatzaile bat agertu 16, eta hemen biderkadura berezi lehenengo biderkaduran beste zatikiren bat agertu, MKTA zibili beharrean hasieran, lehenengo ingo duguna dan alde batera pasata, igual, zatikin arteko batuketak eta kenketak geratzen direnak egiterakoan, izendatzaileak desagertuko dira. Beti, egon miseria pentsaten, ea lan gitxien egiteko zelan lortzen lortu aldugun. Edo simpleago egiteko lana, edo horrezago, ea beste bide bat topaten dugun. Vale? Bueno, lehenengo bide kabura berezia izango da. Ekizkarratu, ken, bat laurden berbi. Claro, bat laurden berbi, kontuz, ez dela, bat laurden berbi, ez dela, bat sortziren, lau berbi amasei dalako, bat amaseiren, bale? Batek baino gehiago egin dau akastontu hau, ziki kontuz. Gehi, gainera, ariketonetan, bi hauek gehi izan da, ez duzu izango besteetan nahiko duzun arazoa, minus aurrian egon da, ba, konfunditzea kastontu hori egiten da. Bai? Gehi, hemen ez dugu ipini behar parentesia, baina, ohitura hori hartzen baduzu, geroko, minusa dagoenean ere, ipiniko zenukete. Ekiz karratu, ken, bi ekiz, gehi bat. Batzuk, hemen, aplikatzen duzu formula, ekiz karratu, ken, bi aldiz, x bider bigarrena, eta bigarrena ipintzen duzuen minus bat, ez. Bigarrena bat da, oza, b bat da. Minusa, a ken b, minusa da minus bi a bera doana, hau ona dator. Eta b da minus barik dagoen zenbakia. Bale? Hau da, akat tonto bat, baina espaziare konturatzen, asko kostako zaizuela kentzea akatzago, eh? Venga, berdin, horanik, berdin, amabost amaseiren, gehi, eta hemen bardin. Ekiz karratu, gehi, bi ekiz, gehi bat. Kasunetan nik ez dut ipini parentesia. Vale? Ikusteko ipini eta ipini barik berdin dotzola. Plus dagoelako aurrian. Ba, orain, elkartu dana. Daukauz, ekiz karratu, ken bat amaziren, gehi ekiz karratu, ken bi ekiz gehi bat, ken amabost amaziren, ken ekiz karratu, ken bi ekiz, ken bat berdin 0. Hendugu, dana ezkerraldera pasa. Torain, daukagu, ekiz karratu hau, minus ekiz karratuarekin, desagertzen da. Bale? Beste bat hau, minus bat honekin, desagertzen da. Eta orain, hasiko gara gauzak elkartzen. Eta ditugu, ekiz karratu, gero, minus bi ekiz, eta minus bi ekiz, arjan bitxu, beste arazo bat, sarritan daukasuna zeuek eta nik eukidot kasonetan. Hasieran batzu ia egongo zari, jo, Jesus egin dau txarto, bai, entot. Hasierako minus lau ekiz hau, jan izan dut. Bai? Hemen falta da gehi lau ekiz, eta orain, bai, minus bi ekiz, minus bi ekiz, minus lau ekiz, gehi lau ekiz, desagertzen dira. Bale? Begiatu zelako errezadan, txartu egitea. Bale? Ba, tarron segeratzen da, ekiz karratu eta minus bat amaseiren gehi, esparkatu, ken, amabost amaseiren berdin 0. Claro, minus bat amaseiren, ken, amabost amaseiren, dira, minus amasei amaseiren. Hau da, minus bat. Beraz, MKT ez du erabili. Vale? Eta ez da izan, oso molestu. Beraz, x karratu, ken, bat, berdin 0 geratzen. Hau da, x karratu, berdin bat, beraz, x karratu, berdin, ez aztu hau, plus, minus, erro bat, hau da,
X berdin plus minus bat. Etolanik amaitzen ditugu, amaitu ditugu.